musika pixkat entzutea aproposa izan daitekela pentsatu dugu. Eta hemen aurkeztu berriz dizuedan Mariano Hurtado eta biok, ni negun Erariz Navarretak, orain arte ikusi ditugun establezimenduetan aurkitu daitezkeen objektuekin kanta bat sortzea pentsatu dugu gaurko egunerako zueri guk ere gure aletxoa eskaintzeko. Eta hementxe gatoz. Egunon, bihar arte agur, zer betikoa? Utxa, 100 gramo, pin, ondarrutik, fresko, ese bat hobeto. Ez, hori tonerra da, honek sekulako usainona dauka, hartuko dut, aukera ona. Merkataritza oparoak dakarre Eibarko giroa, merkataritza oparoak dakarre Eibarko giroa, merkataritza oparoak